Gaurko lehen da biziko platerak nola du izena? Txekor buztana. Saltxan, sagar purearekin da gaztainak. Osagaiak lehen da bizi, hemen txekor buztana, tipula, baratxuria, ereñotza, gaztainak, azenarioa, erreziliko zagarra, ardo beltza, azukria eta olibolioa. Hori da, osagai guztiak izan ditut eta lanerako prest. Venga. Venga, zerbaitetan launtza nahi... Berrazteko... Ezkero eskatu. Bueno, jarriko dut berdure martxan. Bai, hori da, bai. Vale. Azenaria txorituko dut. Esan da bezala, badakizu egun hauetan, onguakina zukaldatzen ari nahi zen, eta da leitzarra, iruzo ostatu jatetxekoa, eta nola ez, egun hauetan, derrigora aitatu behar dugu, leitzako txerrila. Hori Santo Tomas egunean aurkeztuko diguten txerrila. Izena? Ezako bat. Jaxinta. Jaxinta, ostra. Jaxinta. Nik gaur jakin dut, urtero, baserri berdinetikan, ekartzen dezutela Donostiko Konstituzio plazara, eta? Bai, arro baserretik. Arro baserretik, bai. Kristinak, azitzen du, Kristina Zaralegi. Ira, Kristina. Eta... Urtero, bea da, enkargatua. Azitzeko eta eramateko gero... Hori da. Hori, Santo Tomaseta. 327 kilo baitu, Berrogei, berrogei, bai. Karo, aztetikan ilotzen jungo zaio pixua, aztetik aztea. Bai. Hori da. Eta gero eramaten du beraieke bai, taloan postu bat. Bai. Osa, leitzeko bi talde baten die. Zaralegi taloak eta Bilabona taloak, bai. Bai, eta aurten gaina, larun bat eta Kristoan eguraldie guztera inberdola, eta... Bueno. Gaur egun ez da sosketatzen txerria. Ez garai batian bezala ez. Ez, guan iten da eraman, eta zendan guztian, eta... Eta gero berriz bueltan leitza. Hori da. Hori da. Ondo. Paseo eratatzen du txerria, egun hortan. Hore. Leku ederran, pasien ibiltzeko, Bai. Bai. Bueno, bizko bat estresatuta, ez? Zer izakoa. Bai. Ez? Horon beste jende behira... Bai. Baina, bueno, jo jakinen gainean ez zaituela hilko, gustora berriz gehoitxea vuelta. Bai. Ezta? Hori da. Ondo. Bira, gauz bat gehiago jakin deu, ez? Leitzarra izaten da, la txerrila. Oan hemen, txekor guztana pasatuko irinetik. Hori da, bai. Gatza. Bai. Barazkitan, ereñozu ezartuko diozu baita ere? Bai. Erramoz? Bai. Tak, bere ikutu emateko. Bale, eta pasatuko irinetik. Gatza bota duzu. Hori da. Urte guztian zehar egitzen duzuzu? Bai, txekor guztana bai. Txekor guztana bai. Hori da. Gaino honek aukera ematen du astian zehar prestatzeko, lana gutxillo dago, eta gero azte bururako. Eukitzeko prest. Hori da, eta bati bat saltzako gauzak ere badue bere grazila ogeota ego beto duten da. Ba, eta denbora ere bai. Behar duen denbora egiteko, eta... Ze ondo. Bai. Oliba. Oliba prest, bai. Hori da, bai. Gero pixkat itzintzazu zure itxietaz. Bai. Badakit irulogola dituzula. Bai. Hori dana. Eta gauza da, egun pasain inguru hortan, Leitza eta mendi buelta, plazaolako bidea egin, eta aukera guzti horiekin gero bazkaltzea, iruzora. Ba, eta gero behiti pasatzen da bide berdea. Bai, hori da. Eta gero bertan dau Leitzan ofizina turismoare bai. Bada izue, urte guztien irekita? Bai. Bagarrik ingurukoa daula lekun berrin, ondoko herria. Baina, bada proiektu bat Leitzeko
Estazio zaharren iteko... Egiteko. Bai. Ze ondo. Bai, zorgien asko bitzen da bizikletan, eta Bai. zaldian, oinez. Honekin nahi. Hori, hemen ningo ditugu gorritu, ezta? Hoi da. Gaztainak zein ditugu zuritu? Bai, Zer daude, pixkat erreta, ezta? bai, arreta, ja. Erreta. Lehitzatik Lekunberrira zenba denbora da? Etzuteleko merrira 10 minutu. 10 minutu? Bai. Berehala. Hori autobiaz, baina Autobiaz, bai. bide berdez, ordutxo bat edo da. Ondo. Garai honetan ze polita hongo dan, Bai. Ze kolorea, nola koloretzu. Berdek horik, naranjak, marroiak. Marroiak, tonalidade guztiak, Bai, udazkena politia. Bai. Eta gero udaberria ere, bai. Udaberria, Baina udazkena, denak. dena, bai. Kailurra egiten duen, bai, gelitzen da zu politia. Hor, turismo eta zeigan ez hitz egiten, hor badu Perurenak museo bat baita, ere? Bai. Hori da, bai. Hoi da, Leitzetik, Utzi aldera, Lekunberri aldera, karretera zarretik, Bai. eta dauke Peruarri. Dira. Bai, eta zure leku politia. Bai. Da bere Dakar baser... telebistan ikusita baina, nahi izan bertan. Bai, da bere baserri eta bertan dauke berak indako eskulture, Bai. eta gero baserrin bertan ematen do hitzaldi bat, eta botatzen do bideo bat, eta kriston leku politia, kriston biztak. Oso politia. Eta gaur betzalako uraldikin, fenomeno. Bai. Badakizu, aigea gu asteburuko plana eskaintzen. Bueno, hau listo, ja, Bai. negotzituko. Bai, pixka da hori poruak eta itxi, Hori eta da. hori da, eta gero ja saltza botatzeko beto. Ondo. Hori da. Hau itzalin. Sonda batzea, kontuz. Eta bertara, Ardoa, ezta? ardo beltza, bai. Lehenoko ardoa ere bilun... Hori da, bai. Hori da. Aurreko egunetan eskaini genuen zure lagunen ardo hau, eta bera erabili dugu. Baldelarez, honetan. hoxe da. Hori da. Bai irateko, bai saltzak egiteko, aproposa. Hori da. Ura pixka boteko dugula. Bai. Zuk etxen hau eskaintzen, ardo hau eskaintzen duzu? Bai. Bai. Badaukegu. Hori da. Eta horrela xin utzeko duzu ma denbora? Ba, hone behar ditu ordu terdi, bai. Aixe. Lasai. Irakiten dunia zua pixkat bajatu, eta egongo geha lasai zai. Hori da. Gatzan da probatu, eta... Bai, baina lasai gabe mitartean... bai, purea. Purea jarri behar dugu martxan. Sagarra... Bai. Hola xen, hemen antzia... Gaztaina berta emoteko ezki, bale, honeri? Bai. Bertan, Bai. honako zian. Bai. Gero kendiko Ondo. ditugu salda pasatzeko. Hori da, bai. Gero beti bezala birrindu eta iragazitik pasa eta hori dana, oso ondo. Eta orain konpota sagarra- ingo zukio laguntzeko, ezta? Bai. Hori da. Vale. Inarko dure pixkoak. Bai? Ura, azukrea. Hori da. Hiru pitxak. Eta sagarra. Puntilla, Hemen, puntilla eta hemen. bai. Puntillakin hobeto, ezta? Bai. Oso no, ze joko ematen duen errezil zagarra bitu gaina garbi jerten da. Bai. Bai. Bai, holako pure kremak egiteko Bai. eta hori dana. Paso ditut hauek. Baratxuia gehiago ez dezu erabiliko, ezta? Listo. Hori, atzea orduan. Dima. Bain temporadakoa sagarra gainera. Hori da, bai. Bai, zeituan geho, biguntzen da, eta Bai. kremosidade Eta goxio bat kolorea, eta- kolorea eta hori da, bai. Aragiakin eta ze ondo etortzen den, Bai. Bai postre bezala eta gero bestela baspisunakin eta
Joko asko ematen. Bai. Aragiakin bati bat binepen, bai. Bale, pues hauen. Zatiak egin. Bale, jala está. Hori da. Bale, eta baina birakin bitarten, hau buket, bueno, hau net demora gizu Bai, pixkat, beharko bai, da. hori da. Hau Hauen pasatuko du. Bai, hori da, martxan ipiniko ditugu, egongo gara pixka bat, eta gero beti bezala saltzak birrindu, iragazitik pasa, eta hola esin amaituko dugu gure platera, ezta? Hoxa. Hori da, bagatoz. Oso jarra hartzen nahi da, eh? Bai, Bai. ona? Bueno, ja hemen, sagar pureño dauket. Duratuko zehazte, hemen ja saltza dakaula, pasata. Pasatuta. Hori da, birrinduta, iragazitik pasata, eta hori dena, xeta horreatu egin dugu. Listo? Konplatatzen? Zuk ez nahi zunean, listo. A ver, Zuk baimen eman ezkio, enplatatzeko prest. espera, bizi. Hori da, bai. Gozo-gozoa, zugriakin. Oso. Gozo-gozoa hori. Vale. Eta hemen jarriko txu, Lore zatiak, lore batzuk. hori da. Adana jateko. Kolorea amateko platera. Bai. Dize, platera biluntxa amarra da. Eta bizitazun bizkat emateko, ez da? Hoi da. Baina lore guztia be jateko dira baita, eh? Bai. Hori da. Hori da. Hortxe. Ze fina. Hori da. Eta, Hau nire xen? bai. Razio bat. Bustana? jarriko da. Razioa. Pixka pare bat, Ze pixka pare bat. saltza pixka bat. Hori da. Ze toke fina eman diogun, eh? Bai, kolorea, gainekoan Bai, platera bastante iluna da. Baina gaztainak, honek ere bai. Garaian garaiko osagaiak. hoxe. Gezuk naiz eta urte guztian euki bustana, baina aldatzen jungo zea, ba, osagaiak hola... Bai, segun temporadako Hori da, beharko dio erramostuare. erramostu hori. Nik ostro guzti hori jango ditu, baina erramo ez. Ez, Gustu emateko erramoa bakarrik. txubatuta, jazta. Hori da. Ba, bira, ze plater alaia egin duen txekorraren bustanarekin. Orain gure xeferen azken ukituak ezan, eta bere nator hau dazatzera. Txekor bustana zatitan egin, irinetatik pasa eta frijitu. Barazkiei gehitu, ardo beltza bota eta guztia erregozi. Ura, azukrea eta errezil zagarrarekin konpota egin. Koloreetako loreekin apaindu. Fran, dastatzeko prest, Bai. baino dastatu bitartean, zuk esan, zure etxea, nun dagoen, eta nola lokalizatu. Ba, iruzo jatetxea leitzan dau, eta ikusi nahi duenak iruso.com. Hor Oso sartu, ondo. eta hor ikusten da gure etxea, gure logelak, dau pixko bat berritu beharra pagina, Bai, horri aldea, orrialdea. argazkik eta hala, baina bueno, guain, ba, Zai honen ondoren, hori da, hori da. hori da. Eta ego baita ere, esan Facebooken ibiltzen zela baita ere. Facebooken eba iruzuko xarman, dauke izena. Hori da. Eta ikuslea, ikusi, nola dastatzen duten. Aurren gauza, haukendu, gustu emateko bai, baina jo hori jateko orduan ez. Biuna gelditu da, Gaztainekin, barroa. Xamurra da. Xamorra dau? Gaztaina pixka tizo xamar, baina, bueno. Aragila da Bueno, importantia, eta vale. aragila ondo, xamurra eta ona. Eta orain, landari, loreak, horratu behar ditut hemen, Ikuste batikan, lore hauek diala, bai apaintzeko, baina baita ere jateko. Hasiera ona gaurko lehendabiziko platera, benetan oso ona.